duen dela urte batzuk konturatu ginen, Txataldetik, Bakion falta zala apurbet, adatuzte herrikoia dekien funtzio hori egiten duen zeu zer, ez? Eta, bueno, jente nagusiagaz berba egiten eta ikusi gendun Bakion egiten zala, anarru egun bat. Eta, bueno, hortik tiraka, eta ikusita beste prozesu batzuk bai, ondela 2 urtatara gendun anarru egun. Eta moduren baten izan da, prozesu bet, apurbet, esango dugu Bakioko geure esentziagaz konektetako barriro. Dudabarik opari bat izan da enkargu hau eta gainera esango nuke opari partekatua izan dela, azken finean herriarentzako oparia dalako. Alde batetik herria bera ateratzen delako eta bestetik sekulako altxorra berreskuratu dugulako. Ez bakarrik anarru eguna bera gure nagusi esker eta haien oroimeni esker, baizik eta anarru berba errekuperatu dugu, hitz propioa Bakion gurea. Udalaren lana proiektu honetan zutabe izatea da, guretzako anarrua importantea da, sustraiakaz lotzen gaituelako, eta nondik datozen jakitea importantea dalako, etorkizuna danon artean eraikitzen.